Mertxe olabe naiz, eta beren partetik Jose Miguel lagun batek bitzeko deitu zidan, da izkerrat elkarrik piretatxo batzuk bitzen ditu noizian behin. Hoxe da gure tarte alkarri harteko, behin etorri izan hona, zagutzen dut. Zela da bilen, zela gabizen da nuti noa biligan, orduan azkenengo egon ginean, orduan txebiakatik etorri jazien, familizian. Eta nik duzentako instituzio, holako instituzioak. Interesio oso nahi uztan lagun jatorra. Euskaraz bai, ezke bere zera hori da, esperia praktikatzea. Bere lehemia hori da. Bueno, no veni dugu espandu barra basan hemen gautzkeria dugu gani nuke, baina, bueno, erderaz baino errezago. Guberdera erderdu ematekin espaldi bada, beti euskeraz hitz egin dugu. Nitzake inportako, nitzake galduko, edo selikuta joata behar, erderiak eta baten erderiak depeti dugu nitzake. Baina ez daukate euskeriak imezin solturia. Guk hemen dana euskeraz egiten dugu men. Oseme bera euskeraz ondo egiten dugu. Ondo egiten dugu praktikatzea eukala nerekin, baina ni bezin ondo egiten dugu euskeraz. Ondo lagumak izan bai. Ni lagun artien zabaltzeko naiz beti. Ni tila bat laguna, baina beti nahiz euskeriak zabaltzekoa, jente artia beti.